ezagutzen dugu historia, letra larrietan idatzitakoa, beti, baina historia hori osatze dute beste historia txiki batzuk. Batzutan ez dira kontatzen, batzutan bai, baina toki bat sortuko da harriaren inguruan, olako gauzei hitza emateko nolabait. Enkargua jaso nuenean, eskultura egiteko, erronka bat bezala hartu nun, ze nik normalean irudiekin lan egiten dut, eta irudi bat bi dimentsioetatik hiru dimentsiotara pasatzea erronka bada niretzako, beste proiektu batzuk eskultorikoak jadanik egin ditut, eta gustatzen zait hori biltzea. Baita ere, memoria historikoa iruditzen zait oso interesgarria, nik uste dut lantzeko gaia dela. Nik badakit Gerra Zibilean zer gertatu zen, interesatzen zait gaia, batez ere hemen Nafarroan, edo Gipuzkoan ere ezagutzen dut nola zen Gerra Zibil, estatu kolpea eta bar. Eta ezagutzen nuen igual gehiago Donostian gertatu zena, ez hainbeste Astigarragoa, eta hasi nintzen dokumentatzen, eta hor hainbat dokumentu eta bi dokumental ikusi nituen, eta horrekin hasi nintzen, lan egiten pixkat alde historikoa. Sandillo mentiketa nola tirokata hasi zian, orduan beha izpa korrika alden jementzu. Hor zauden trintxera batzu gainak. Horri zuriak betetzen dokumentala ikusi dudanean, asko lagundu dit ulertzen zer gertatu zen Astigarragan bertan garai horretan, errepresioa hasi zenean. Beitu, hemen lehoke duela gutxi atera den gorpu bat. Ez denek pentsatu ere egin pasako zituzten guztiak, ez pasa? Ze dokumentala biktimen minatik abiatzen da, dokumentalak beraiei ematen die ahotsa, eta berai kontatzen dute nola bizitu zuten. Episodio hartan gelditu dela hemen blokeatuta, ez? Pixketa behar, sanatzen. Gelatuta bezala, denbora. Ja. Eta baita ere testu inguru historiko bat planteatzen da,